juten da, 6-7, ez mesedez, Luisxo. 6-7. Ja nau kokoteaino horrekin. Bueno, badakizu orduan zerbait da, Bai, zerbait dakit dala. zerbait, bai, Ikaste bai. honetan ikasi dut, zu baino zarragoa naizelako, seinale. Pentsatzen nuen, harrapatuko ditut, zeure erratiko kazetari hauek, Anaitz edo Olatz, eta ez ditut harrapatu. Bueno, zer esan nahi du horrek? Ba, ez dakit, baina ni dakit gure aurrek asko iten duela, nire alabak asko iten due, nire ikasleke bai askotan iten due, eta galdetu, ez baina, zergatik iten dezu eta, ba, partidu baten, ume batek, modan jarri omentzun, eta hortik omendator kontu, ez dakit? Ala, Bueno, alda? ez dakigu. Ez dakigu. Teoria desberdinak daude, baina atzo artikulotxo bat atara genuen horretarako. Mezua uste dugu dela gazteek zaharrak ezer esan nahi duen zerbaitekin ezertzeko. Ba ez dakit, sin más esaten dan bezala esan nahirik ez daukan zerbait, baina pixkatola gainera despistatzeko jentea, baina beste batzuk ere gehitu dira, eta erakutsiko dizut pantalla irudia sustatukoa. Atzo atera genuen, albistetxoa, hor dago, 6-7, hori da, 6-7 inglesez esan dugu, baina, bueno, asko kulertuko zuten, 6-7 da, eta, bueno, Twitchetik ikusi dutenek, bueno, alako eskuekin keinu bat egiten gora bera, esker eskuin, eta kontua da, Googleek ere egin duela txantxa hau, eta 6-7 zenbakiz bilatu eskero Googleen, hemen klikatuko dut, eta begira ze gertatzen da. Bitu, gaina pantalla nola moitzen alde batetik beste, ezta? Eskuko joku berdine, pantaiakin. Pantalla berak egiten du. Nahikoa da, ezta, Luisxo? Bueno, ez dakit, memeak, ez? Memeak ez dira. Bai, beste bagillo. Gauza... Ez dira, interneteko txarrena, inundikan, txorakeri hauek ez dira zeak, eta, bueno, pues, Googleen aitzakiarekin, eta euskaraz ere idatzi izan da honetaz, gaztezulo paperean, baina webunean argitatu zuten ere bai, jatorriei buruzko teoriak, eta bere esan nahi ez argi horri buruzko ideia batzuekin, eta, bueno, referentzia batzu sartu ditugu gaztezulora, Googleeko hori probatu ezala, hemen web interfazen ikusi dugu, baina mugikorrarekin ere berdin egiten du, 6-7 dantza hori, pantailak, eta horixe. Bueno, hau ez genuen aipatu, mezu trukean, aipatu nahi zintu dalako, baina ez zaitu. Ez zu lortu, ze oso edatuta da, gure gaztetxoen arten oso edatuta da, meme bada, ez da, hemen bulegoan, kodezintasen, sustatu egiten dugun bulego honetan, batzuk jakinaren gainan zeuden, beste batzuk ideiarik ez. Googleeko kontu honetaz norbait pasatu zigunak. Bueno, hortxe dau, eta ez hautzeztuna, eta kuriosia da daukena, hortxe sartu, eta informazio guztiokiko sustatu. Bai, edo Googleen bilatu 6-7. Oso ondo. Bueno, eta hoin bai, bagoaz bestelako bagai batzutara, izan ere, bueno, latxak itzultzaia hemen dauke orain, ez da? Bai, bueno, dago, esango dut, gonbidapen bitartezko chat erako interfaz bat jarri dute. Hau da, gainerako adimen artifizialak normalean nola testuz eta tratatzen dituzun, alako chat bat ere jarri diote, bueno, jala hilabete batzuk jarri zioten latxari. Eta, bueno, gonbidapen bide sartzen zara, bueno, eskatzen baduzu sarbidea, ematen dizute. Eta, txukuntzen aritu dira, azken asteetan, eta azken bi aste, oinala bi aste, iragarri zuten dokumentuak kudeatu zitezkela, hau da, hau beste txatetan ere ikusi dugu, igotzen duzu PDF bat, eta esaten diozu, egidazu laburpen bat. Eta gero baita ere, laburpenaz aparte, dokumentuarekin elkarrizketa bat izan. Baita ere.
bai. Mhm. Laburpena ematen dizu, eta argitu didazu pixka bigarren puntu honi buruz. Eta dokumentuari begiratzen dio, eta horko jakintza berriro zertzen du, eta bueno, euskara txukunean, eta jakintzen aldetik ere ematen digu, ondo da bilela. Mhm. Baina, gero, daukan, eta bueno, hori PDF-ekin joan den astean jarri zuten, baina hori jarri dute baita ere, Excel bat igotzen badiozu datu batzuekin, horren irakurketa bat ere egiten dizu, PowerPoint formatua ere bai, eta beste kode formatu batzuk ere bai, hola informatikoak ondo tratatzen dituela ikusi dugu, eta, bueno, batzukun. Gainera, PDF hauek ere, itzultzailetik ere pasatu daitezke. Hau erakutsi egingo dugu. Vale. Nik badaukagu sarbide kontu hori, latxa chatbot irekira, eta hemen bi botoi daude. Eta beste botoi hori da, nobedade bat, interesgarria, eta da, itzultzailea sartu dutela latxan. Adimen artifizialeko tresna hauek txat horren bidez ere eskatu zeiokezu. Baten diozu, kopi pegatzen duzu testua, ez duzu nahu lertzen, hizkuntzan, eta itzuli dazu hau. Eta orduan, orain, hau ere latxa bazan aski azkarra edo adimentsua hori egin alizateko, baina orain, aparteko interfaz bat diote itzulpenari begira. Hortara bakarrik, ez da? Euskaldunen, euskararen, erabilpenaren eta kasuan behitezgarria da. Sartuko gara, eta, bueno, daukat hemen Europako Parlamentuko testu patatin patatan, eta horixe pasatuko dio, kopi pekatuko dut, ez dakite ikusten dan interfazean, baina dauka jarrita, ze sarrera testu, hautaketa automatikoa. Igarri zazu hau inglesa dela, baina nik probatu dut armenierarekin ere, bai, eta igartzen dut, itzultzen du. Eta helburuko hizkuntza, hau da, euskara jarrita da hor, baina alemanez ere badaki. Gaztelania, inglesa, galiziera, katalana, frantzesa, italia eta portugesa. Hau da, inglesezko testu bat, alemanera itzuli dezaket ere bai latxarekin, baina emango diot euskara, eta itzuli botoiari, eta jasaz. Listo. Itaka, idazten du, lerroz lerro, Europako Parlamentuko Kontseilu eta Batzorko presidenteek, adierazpen bateratua sinatu zuten, Europa bat, eta Zipren egindako bilera geopolitika. Eta nahiko itzulketa zehatza izaten da? Uste dut, baietz. Aprobaren arabera. Bueno, euskarazko itzulpen automatikoa ondo landuta dago, Bale. Hau sustatuen eta zuekin eta olare jardun dugu. Dago Elia izeneko Eloiarren tresna, dago itzuli delako Eusko Jaurlaritzak erabiltzen duena, eta igual horretaz ere itxengo dugu orain urrengo albistean, eta bueno, pues txukun dago. Probatu dut, kontestu berezi batean Wikipediako edukia itzultzen, eta inguru horretan interesgarri izan daiteke ere ditzat. Ondo da bilela hau. Eta bueno, hau esan bezala erdi itxita dago, hau da, segura irratitik zoazte orain, eta eskatzen dizute baimena. Esaten baduzu segura irratia gara, emango dizute. Baina, jakin badakigu, zentroa dela Euskal Herriko Unibertsitateko ikastetxe edo ikertegia latxa adimen artifizialeko euskal proiektua bultzatzen ari dana, dabilela, Eusko Jaurlaritzarekin, konputazio indarra eta presupuestoa behar du, latxa jende guztia entzako irekita egoteko. Eta horretan da bitzala. Probatu dezakegu, baina milioi bat euskaldun sartuko gara, potxe ingo luke orain, ligukete milioi bat euskalduni baimena emango, ez dakit milioi bat garen ere. Horretziko dugu. Baina, bueno, laster irekian egongo dala, baina probatzeko moduan. Bada hola, ez da? Ederki, beste tresna baliogarri bat, eta beste tresna batetaz ere itzikia bagoaz, itzuli, ez da? Itzulketa tresna bat, baina horrekin ze itzuli dugun aipatuko dut. Bale, barkau, bai. Albiste bat, izenburu pixkat ilun batekin publikatu genuen, Palantirren manifestu teknofasista.
Bale, osea, hau nik beste albiste batengan Bai, aju naiz, baina aurretik beste bat, igual Palantirren komentari. manifestu teknofasista. Teknokrazi. Bai, bueno, Mm, Palantir da, Estatu Batuetako enpresa bat, bai, hango aberats batzuek egina, bai, kontratu militarrak eta segurtasunekoak egiten ari dira, entzun izenak, bai. datu baseak eta datu multzo erraldoiak kudeatzen, eta horrekin egin artifiziala, jentearen ziberzaintzara begira, eta, bueno, alako helburu batzuekin, eta atara dute dokumentu bat, fundatzailet enpresako nagusietako batek liburu bat atera du, Errepublika Teknologikoa, eta horren laburpen bat publikatu du enpresak manifestu bat bezala, hogei 20 puntutan, puntuekin, ezta? eta bueno, pues, zibilizazioaren gain behera, eta, bueno, pues, hirugarren puntu irakurriko dizu. Vale, a ver. Doako posta elektronikoa ez da nahikoa. Kultura edo zibilizazio baten gain beherak, eta haren klase agintariak, barkazioa mereziko du baldin eta kultura horrek hazkunde ekonomikoa eta segurtasun publikoa eman baditzake. Ahotsak aldatu itzazu, Luisxo, Bai, ere zaimateko, ezta? gaizto hotza, ez da? Bai, bai. Bueno, reivindikatzen dutena da, euran tresna teknologikoei bidea eman behar zaiela, bestela mendebaldeko zibilizazioa pikutara doala, botere biguna bezalako kontzeptu batzuk arboiatuta botere gogorra behar dala, eta, bueno. Bueno, nabaria ez da, militar kutsu hori. Bai. Teknomilitarrei utzi guri gauzak egiten, aberastuko gara, eta gainera hori da behar dana, eta gobernua mekanismoak ere guk kudeatuta hobeto salbatzeko zibilizazioa. Hoxe, dena kontrolpen bali badaukeu? Bueno, orduan, hemen nabil, hogei esan dut, baina hogeita bi puntu dira, eta hau inglesez ez zegoen, eta, bueno, itzulin dugu. Automatismo pixkatekin. Eta erabili duguna da, pues, beste tresna bat, eta horretaz artikulua zan. Erabili dugu, testu luzea zan, 22 puntu, nik zer dakit, 10.000 karaktere inguru. Idaztera testuak artikuluetan sartzea eta pixkate horrekin luzerekin eta norbait konturatuko da, hori folio batzuk. Asko dala, bai. Folio batzuk dirala. Eta orduan, itzultzaile automatikoa daudenak, dela Eluiarrek daukan, eta lagin batzuk itzultzea guzten dizute, baina kopuru murriztu batekin ez da. Eliaren kasuan, testu volumen handiak egiteko, kontratatzen duzu, ez da munduko beste zer, eta pagatzen duzu. Baina, Eusko Jaurlaritza dauka ere bai, beste bat itzuli izeneko hori, eta hor ere muga bat dago 4.000 karakterekoa. Eta orduan, kasu honetan, erabili dugu, eta albiste atera dugu, itzulirekin lotzen dan tresna bat muga hori gainditzen duena. Eta hori erabili dugu, 10.000 karaktere horiek pasatu, gero berrikusin dugu, gainetik. Baina, bueno, ez dakite asko fiatzeko izango da, nik berrikusi nuen, eta gauza batzuk genituen oso ondo ulertzen, baina ez inglesean, eta ez emandakoan, baina, bota dugu. Eta erakutsiko dugu, pixkat, itzultzaile hori dela, Zital izeneko informatiko, tipo Zitala, dara esango denuke, goitizen hori erabili dugulako, baina, tipo jator bada, tresna libreak egiten ditu, eta bere tresna dauka, itxura oso gordina, dezagun, baina, itzultzaile bate behar izaten duena, aurrekoan latxa erakutsi dugu, da, bloke batean sartu zure emaitza, eta beste itzuli. Inputa edo sarbide testua, eta itzuli. Pasatuko dio, leheno neukan testua, eta ez dakit luzea xamar pasatuko diot, zenbat karaktere dan, hemen, pegatzen dut alderdi gorri honetan, testua,
Hemen bai esan behar dio, ez daka detekzio automatikorik, igual hori lehen ziteke, baina inglesetik euskarara, tamen daude, hizkuntza multzo gutxiago daude, detektatzen du gaztelania, frantsesa, inglesa eta euskara bere ere bai, euskaratik ere bestetara, eta hola. Orduan, inglesetik euskarara, itzultzeko ematen diot, eta Denbora behar du, ezta? bai, hori da, 3 pusketatan ikusten duzu prozesatzen 2-3. Bai. Orduan, 3 pusketatan konektatzen da Jaurlaritzarekin, itzuli delako tresnarekin, eta, bueno, pues denboratxo batera emango digu, bueno, badabil. Hau ere pentsatzen dut, Luistxo, nahiko berri edan sistema badalako, ez da? Ze berez, bueno, ez dakit, nahiko Bueno, mantxo. badabil, itzuli izeneko Jaurlaritzarena, igual baditu, ja... Bai, itzuli, bai. Lau bost Guk urte. hemen dizentera biltzen dugu, bai. Zital honen tresna ere hor erdi sekretuan hor egon da, bera ebili da hor saltzeatzen, eta, bueno, pues hemen ja eman digu, testu utxez, eta, bueno, latxak emandakoarekin ere alderatu dezake, eta horri, utzi da zuen segundu bat irakurtzen. Bai, noski. Nola azten dan bat eta bestea, Europako Parlamentuko Kontseiluko eta Batzordeko lehendakariek adierazpen bat sinatu zuten Europa bat, merkatu bat ibilbide horria lortzeko. Hori da zitalen eta itzuli. Bai. Europako Parlamentuko Kontseiluko eta Batzordeko presidenteak adierazpen bateratu bat sinatu zuten Europa bat, merkatu bat, errepide mapa lortzeko konpromisoa hartuz. Bale. Ibilbide horria errepide mapa. Egia esan, inglesezko terminoa roadmap da, eta, bueno, ulertzen da. Akaso ibilbide horria gehiago erabiltzen da gaur esango nuke gure euskara modernoan. Baina, bueno, ondo idatzita biak, aukera lexiko batzuk, bueno, itzultzeko aukerak, eta, bueno, hau erabili genuen, Palantirren rollo guztia itzultzeko, eta zuen webgunera jotzeko. Zehaztuko dut, Palantirren manifestu teknofasista publikatzearekin bat egiten ez dugula. Argitalpen bat zer dagoen hortik. Zer daukagun gainean. Uste dut hola ulertuko dala. Bai, noski. Irratitik eta sustatu webgunean jarraitzen dutenek ere bai. Ederki, Luistxo. Bueno, hementxe emango ju amaiera, alare aipatu beti bezala sustatun, izango dutela informazio guzti gure entzulek, eta denen eskuragarri daudela, ezta? Gaur aipatutakoak eta askoz gehiago. Inori pasatzen baldin bazaizkio, beste 3 errepasoa egingo dugu gaur 8 datorren ostegunean. Oso ondo, bitarten ondo segi? Bai, 6-7. Ala, ondo bizi, aio. Agur. Aio.